hemen udaltzaingoarekin eta ertzaintzakin, eta protesta hau, iten nahi zineten protesta zer zan, eta zer datu da? Besterik gabe, elkartu gara auzotar batzuk, hemen pixka bat kontra egiteko, azken orduan eta erdizkutuan balin bada ere, elkartu dira turismoaren patronalekoak beraien agerraldia egiteko, eta gotorri gara pixka bat esatera, gu ez gaudela turismo eredu honen alde, batez ere ari direlako gu auzotik botatzen eta ari direlako ikusten nola gure auzoa eta gure hiria orokorrean ere ari diren diseinatzen kanpoko jendearentzako, ez? Eta guk bitartean ez dakagu espazio publikorik, ez dakagu egoteko lekurik, aixi heldirako lekurik, komertzio txiki ari dira destruitzen, ezin dugu etxebizitza bat lortu eta gauza asko, ez? Eta hori pixka salatzea etorri gara. Eta bitartean salatzen ari ginela, paseoan hor goian pankarta bat jarrita, pankarta hori kentzen hasi dira municipalak, orduan pertsona bat hasi da hori grabatzen, eta etorri dira municipalak eta kendu diote mobila, eta mobila lapurtu diote gutako batik, simplemente grabatzeagatik. Eta hor gertatu da udaltzaingoarekin eta nola konportatu dira, edo zer gertatu da? Besterik gabe jungea horrea esatera hori, egiten ari zirena ez zela legala, eta ezin zutela mobil bat hartu inolako arrazoi gabe. Eta, oldarkor jarri dira, guk ez diogu zikuten mugikorra eskatzen genielako, jo egin gaituzte parean ote gutxagatik, eta besterik gabe, horregon da lisekar pixka bat, baina hori. Eta ze irakurketa egiten dezute auzoan gertatzen ari da guztiarekin, edo aurrekoan aipatu zenuten protesta ekintzen aurka nola dabiltzan udaltzainak? Orokorrean ikusten ari gara da, turismoaren gaia dela oso gai delikatu bat, eta badirudi hemen auzoan turismoaren inguruan hitz egiten dugun momentutik berehala baten bati asko molestatzen diola, ez? Ikusten ari gara lehengo gunean pegatina bat jartzeagatik agertu dizkigun 16 ertzain, infiltrazio zuten 5 pertsona, ikusten ari gara hemen ere nola pankarta bat jarri eta argazki batzuk ateratzeagatik berehala presentzia poliziala oso fuertea den. Eta hori, sentazioa da pixka bat hori, ez? Turismoaren kontra agertzen zaren momentuan, juten direla zure bila gurra matera oso azkar, polizia dakagu oso gaina. Vale, pues, mila esker.